Lekitoko udalak jendaurreko arreta zerbitzua jarri du martxan aste honetan. Herritarrak udaletxe azpian prestatu diren bulego berrietan izango dute zuzeneko harrera. Hori bai, beharrezkoa izango da hitzordua aurretiaz eskatzea. Txanda hartu dezakezue udalera deituz edo helbide elektroniko bidez mezu bat bidaliz eta bertan zitaren zergatia azalduz. Bertan argi azalduko zaizue egin nahi dituzuen tramiteetarako beharrezkoak diren dokumentuak zeintzuk diren. Modu honetan, txanda bakar batekin prozedura burutzeko aukera egongo da. Bulegoetara sartzeko derrigorrezkoa izango da maskarilla ipinita izatea. Zita hartu ondoren ezinezkoa baduzue etortzea jakinaraztea eskatzen da. COVID-19 egoera hobetzen doan hala, mugikortasun aukerak handitzen doaz. Astelehen honetatik, alarma egoeraren 3. fasean gaude, eta orain posible da Bizkaia barruaz gain, Gipuzkoa eta Arabara ere joatea. Bestalde, taberna, jatetxe, txoko eta elkarte gastronomikoen aforoaren muga desagertu egiten da, baina maien arteko segurtasun distantzia bai mantendu behar dela. Ekainaren 15 aurrera hondartza denboraldia hasiko da eta horrekin batera neurri berriak emango dira ezagutzera hurrengo egunetan. Ez ahaztu ere, hurrengo astelehenetik aurrera herritarrentzako aparkalekuen zerbitzua hasten dela martxan. Oraindik pegatinarik ez baduzu, udaltzaingora hurbilduz eskatu ahalko duzu. Gogoratu oraindik ere garrantzitsua dela segurtasun neurriak hartzen jarraitzea. Osasun alarmaren azken txanpan gaude eta garrantzitsua da neurriak betetzea berriz atzera ez egiteko. Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak ospatuko dira uztailaren 12an. Egun horretan hautesmaietan egongo diren kideak izendatzeko zozketa egingo da zapatu honetan ospatuko den osoko bilkuran. Egun batzuk geroago zozketan hautatuak izan direnei jakinaraziko zaie uztailaren 12an hautesmaietan egon beharko direla. Era berean COVID-19 dela eta hautesmaiak lekuz aldatuko dira, eta denak eskola eta institutu gunera mugituko dira. Bertan posible da segurtasun neurriak hartzea eta elkarrekiko distantziak mantentzea. Hilabeteotan bizi dugun osasun larrialdi egoeran asko izan dira laguntasuna eskaini dutenak. Aste honetan, Gernika ondoan aurkitzen den Arratzuko Barrutialde Institutuko lanbide heziketako zentrotik egindako donazioa eskertu nahi dugu. COVID egoera honegaz, beharra ikusi genuen teknikari lagunduteko eta maskarak eta klipak produzitu duteko gure irudeko impresorekin, orduan impresoak hartu eta irakasleak etxera rekomendu zen. Eta horretarako, imprimio dugu 1000 maskara eta 1000 klip. Honek egin bat, inguruko ospitaletantzako, merkatari elkarte eta zerbitzu orokorrentzako. Laguntasun hori Lekitori ere eman diote. Hainbat pantailadun maskara oparitu dizkiote udalari, Kito merkatari elkarteari eta Lekitarrok zaindu sare herritarrari. Gure aldetik esker bereziak eman nahi dizkiogu Lekitori emandako laguntza honengatik. Eskerrik asko. Azken hilabeteetako egoerak hoberantz egiten duela dirudi. Baina tarte horretan, herriko merkataritza, ostalaritza eta enpresek galerak izan dituzte. Honi irtenbidea emateko garrantzitsua da turistak erakartzea. Herriko enpresentzako diru iturri garrantzitsua baitira. Azken asteetan jendea Lekitora erakartzeko kanpaina indartu da. Gure herriaren indargune anitzak erakusten dituen promozio bideoak sortuz. Orain dela gitzi, martxan ipini dugu web berri bat, lekeitioturismo.eus, eta bertan topa ahalko ditugu Lekeitioko informazio orokorra, leku berezia, gure ondarea, ostalaritzen kontaktuak, modu erraz eta arinago. Homenekin, elkarrekin lortuko dugulako, bueltatuko gara. Bestalde, turismo bulegoa ere irekita dago jada. Eta bertan sartzeko maskara jartzea eta eskuak garbitzea derrigorrezkoa izango da.
Uda ate joka dago, baina ezin dugu ahaztu segurtasun eta osasun neurriak hartzen jarraitu behar dela lekitxoz gozatzen jarraitzeko. Gaur goizez hodeitsu egonda eta tantaren bat busti du. Eguerdian haizea indartu eta zaparradak bota ditu. Oraindik ere botako ditu eta tarteka trumoitsuak izan daitezke. Bihar goizean ostarteak agertuko dira zeruan, baina eguerditik aurrera hodeiak trinkotzen joango dira eta zaparradak botako ditu. Zapatuan goizean giro nahiko atsegina espero dugu, hodei eta urdinguneekin. Eguerdi inguruan berriz, haizeak ipar mendebaldera egingo du eta freskatzera egingo du. Tarteka euria ere egin dezake. Domekan udaberriko giroa itzuliko da temperaturen gorakadarekin. Zeruan goi hodeiak urdinguneekin tartekatuko dira eta orokorrean giro argia espero dugu. Hurrengo asterako giro aldakorra, baina temperaturak epel mantenduko dira. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo asterarte.